eserita idazten ditut honako hauek. Honena da siniz dezazu gure artekoa amaitzea. Aurrera egiteko arrazoiak bilatzen. Bizirik sentitzeko beharrezkoa nuen. Une alaiak izan ziren, egun ilunez inguratuak. Gurea zen kaltegarria, honena bihontzat urruntzea. Aurrera egiteko arrazoiak bilatzen. Bizirik sentitzeko beharrezkoa nuen. Badakit egokiena ez dela gutunez esatea. Barkatu gutunak mintzen bazaitu. Musu bat ta zoriontsu